Naiz irratian, bigarren kafea. Kaixo! Arratsaldeon gure entzulei eta arratsaldeon DJ Mai Sudurgorri eta MC Amaia de Lezo. Arratsaldeon irratizaleok eta mietorri bigarren musikafera. Arratsaldeon. Seguru aski galdetzen ari zarete zeure buruei. Zergatik hasi dugun gaurko saioa musika saioetan bezala, ezta? Ba, justu gaur, 1935 urtean, Alpinen, New Jerseyn, Edwin Armstrongek lehenengo FM demostrazioa egin zuelako. Beraz, esan dezakegu gaur FM-a jaio zela eta FM jaio zenaren efemeridea dela. Eta horregatik hemen hasten dira gure gaurko FM-rideak! Wow! FM-rideen top 10arekin hasteko irratiari buruzko abesti bat. 10. postuan, As Noites de Radio Lisboa, Eñaut Elorrieta! Ondoan, irratia bihotz baten taupadak Nazten ziren Radio Lisboaren emisioez Gauaren azken mugetan Lurraren azala Ederra argi dago zein den lotura gaurko FM-ridearekin. Ba, aurrera jarraituko dugu gure zerrendarekin. Ea asmatzen duzuen zergatik jarri dugun abesti hau. Bederatzigarren postuan Richard Strauss. Hauzo Sprach, Zaratustra! Horrela hitz egin zuen Zaratustrak. Gaurko egunez, 1864ean Richard Strauss jaio zen, musikari eta konposatzaile alemaniarra. Bere musika Richard Wagnerren oinordeko zuzena da. Straussen musika estiloak paper garrantzitsua izan zuen 20. mendeko musika zinematografikoan. Beranduago, Also Sprach Zaratrustaren hasiera, zinemako musika piezarik ospetsuenetako bat bihurtu zen. Stanley Kubrickek 2001ean Space Odyssey pelikulako soinu bandarako erabili zuenean. Aizue, ta ze iruditzen zaizue jarraitzen badugu rock pixka batekin. Wow! Rock. Rock it! It's a kind of magic, a kind of magic. One dream, one soul, one prize, one golden glance. Magikoa gainera, 8. postuan Queen, A King of Magic! Eta jakin nahi duzu zergatik abesti magiko. Hau? Ba, gaur, 1884ean jaio zelako Dave Vernon mago haundia eta munduko mago guztiek deitzen dioten bezala The Professor edo maisua. Ba bai, gaurko egunez jaio zen 1884ean. Oso ospetsua egin zen, Harry Houdiniri engainatu zuen pertsona bakarra izan zelako. Houdinik erronka bat bota zien munduko magoi. Bere aurrean 3 aldiz magia egitea, eta berak aurkituko zuela trukoa. Dave Vernonek 7 baino gehiagotan egin ondoren, Houdinik ez zuen aurkitu trukoa, eta The Professor
izendatu zuen. Wow, The Professor! Ba, pixkanaka, sakontzen ari gara gure zerrendan! Eta sakontzen esaten dudanean pista bat ematen ari naiz. Sakonduko zareten erekin? 7. postuan, Jean-Michel Jarre, Waiting for Cousteau, Calypso! Calypso! Argi dago zergatik aukeratu duzun hau. Gaurko egunez, 1910ean, Jacques Cousteau jaio zen, itsasgizon, esploratzaile, ekologista, dokumentalgile, zientzialari, argazkilari, ikerlari, frantziarra izan zen. Uretako birika asmatu zuen, urazpian aire tuturik gabe arnastu alizateko. Eta tresna horren bidez, ozeanoa aztertu zuen, eta haren sekretuak azaleratu zituen. Abestia hau bere omenez egin zuen Jean-Michel Jarrek, Waiting for Cousteau eta Jean-Michel Jarrek haren Jarreren disko hau 1980ko ekainaren 11ean, hau da, gaur duela 31 urte estreinatu zen Cousteauren 80. urte betetzean. Cousteau, tre a Cousteau. Ez da bila musika gelditu. Hurrengo abestiaren lotura ez da erreza izango, Adiegon. 6. postuan, Henry Mancini, Baby Elephant Walk. Zergatik? Henry Mancini? Orain dela bilabeta aipatu genuen bere efemeridea, eta gainera abesti hau jarri genuen. Nola kolatu zaigu gaurko efemerideetan? Ba, abesti hau Jatari pelikularen soinu bandan agertzen delako. Eta nor da Jatariko protagonista? John Wayne! Aha, orain bai. Eta gaurko egunez, 1979an hiltzen John Wayne, edo The Duke, dukea. 1920ko hamarkadan zinema mutuan hasi zen aktore estatubatuarra izan zen John Wayne. Maskulinitatearen simboloa izan zen. Eta gogoangarriak dira bere ahotsaren timbre bereizgarria, ibiltzeko modua eta presentzia fisikoa. Ospetsua da bere John Wayne is America edo John Wayne Amerika da eslogana. Baita bere jarrera politiko kontserbadorea edo komunismoaren aurkako babesa. Zinemaren historian protagonistaren paper kopuru handienaren errekorra du. Egun da 52 papel protagonista dituelarik. Wayne. Bazinearekin eta irudiekin jarraituz, ona hemen urrengo abestia. Akaso zaiena asmatzeko, 5. postuan, Avril Lavigne, Alice in Wonderworld. Galdu naiz, DJ Mai. Badakit Tim Burtonen Aliziaren pelikulakoa dela besti hau, eta badakit Lewis Carrollek idatzi zuela istorioa. Bero. Ba, nik irakurri dut Lewis Carroll idazleaz aparte argazkilaria ere bazela. Piktorialista korrontearen erreferentea, hain zuzen. Super, bero! Ah, badakit. Badago emakume argazkilari bat erreferentea dena ere piktorialismo korrontean. Julia Margaret Cameron. Bingo! Egia! Eta gaurko egunez jaio zen Julia Margaret Cameron. Britainiar argazkilaria izan zen. Eta garaiko pertsona famatuen erretratuengatik edo erretratu horiek egitagatik izan zen ezaguna. Cameronen argazkilaritza karrera oso laburra izan zen, 11 urte hartu zituen. 28 urterekin hasi baitzen argazkiak egiten norbaitek kamera bat oparitu zioenean. Bere lanak argazkilaritza modernoaren aurrekari izan dira. Gainera, bitxikeria, Virginia Woolfen izeba handia izan zen. Oazen makinak, MC Gojuri eta MC Amaia, makina hutsak. Ea asmatzen duzuen gure FM ridean zerrendako urrengo abestia. Tim Burton aipatu duzue eta lotura hori hartuko dugu Tim Burtonena, Charlie eta txokolatezko fabrika hain zuzen ere. Baldakizuen hori izan zen txokolatezko fabrikaren zinean egin zen lehenengo bertsioan? Gene Wilder. Bai! Willy Wonka and the Chocolate Factory, 1971koa. Eta justo gaurko egunez,
1953an jaio zen Gene Wilder aktorea. Eta Gene Wilderrek ez altzuen The Woman in Red pelikula protagonizatu. Babai eta horregatik, laugarren postuan, Stevie Wonder, I Just Called to Say I Love You, The Woman in Red. To say I love you, I just call to say how much I care. Jo, txarrera egiten ari ginela gogoratu naiz atzoa nuela egunean behinin. To say I love you, and I Baina Lady in Red, gora emakume gorria. Gora! Ea gustatzen zaizuen urrengo abestia emakomi gurrik. Bitxikeri bat da, 3. postuan, Janet the Musical, We Won't Sleep. They'll try to get us. We gon' reach out for love. We won't sleep, no, not till it's over. Even with the blurry eyes. Aizue, Janet the Musical. Ez dut ezagutzen? Janet Josei Rebelde kantatzen zuena? Zehazki, baina oso rebeldea zen ere Janet hau. Badakit zeinetaz ari zaren mai, Janet Rankin. Bingo! Gaurko egunez, 1880ko ekainaren 11an jaio zen. Politikaria eta emakumeen eskubideen aldeko aktivista izan zen. Amerikako estatu batuetan kargu federal bat lortu zuen lehenengo emakumea izan zen. Izan ere, Amerikako estatu batuetako ordezkarien etxerako hautatua izan zen lehenengo emakumea izan zen. Bere politikan artean adibidez, Bigarren Mundu Gerran ez sartzeko botoa eman zuen eta bakarra izan zen, edo Vietnamgo gerraren aurkako erresistentzia gidatu zuen. Eta honekin iritsi da gure top A ezagutzeko momentua. Gure efemerideko zerrendaren top A. Beste borrokalari bat. Lehenengo postuan Nina Simone for Woman. My hair is woolly, my back is strong. Tira, izugarri gustatzen zait Nina Simon, baina gaur ez dauka efemeriderik, ezta? Ba ez, baina abestiaren tituluan pista bat dago. For Women, lau emakume. Gure gaurko gonbidatuak bezala, lau emakume puska. Maider Galarza ipuin kontalari adibidez, ipuin kontalari eta sortzaile izango da gurekin. Agurtzan ebe launtzarekin ere hitz egingo dugu, emakume bidaiariei buruz gainera. Eta gure trioaren jakintxuak. Conchita Beitia eta Marimi Ugalde, edo DJ Marimi Ugalde esan beharko nuke, ze gu gezurretazko DJ eta MC-ak gara, baino Marimiren seme den Bull benetazko DJ-a da. Ara, DJ Mai, gauza bat, konturatu zara ez dezula aipatu zerrendaren bigarrena, ze gertatzen da bigarrenarekin ba? Naita, lasai, gure irratsaioan bigarrena beti postrea eta gero hartzen delako. Eta bigarrena hementxe dago. Ongi etorri bigarren kafera. Ekainak 11 ditu eta ostirala da. Zuekin MC Amaia Resende Egiluz. Kaixo! Oh yeah! Eta zuekin Mai Gorostiaga Pozo edo MC Rossetti. Arratxaleon txirrindulare bati lapurtu dio txapela egiteko DJ-arena justo gaur Rudi Altitx 5 urte hil zenetik. Munduko txapelduna 76 urtean. Arratxaleon txirrindulare zaleok!
Eta ni MC Goiuri ez eizarandian hau zuen. Love is a losing game. 5-story fire as you came. Love is a losing game. One I wish I never played. Oh, what a mess we made. And now the final frame. Love is a losing game. Eta bixerak kendu ditugu. Bueno, kontatu behar dugu, ze agian irratitik entzuten ari zarete, ez dakizue sarreran oso bixera dotoreak jantzi ditugula. Baina, listo, egin dugu sarrera, dantzatu dugu, kantatu dugu, eta orain kendu ditugu, serio jarriko garelako, zen maite duten tartea da, hau. Eta maitasuna oso gauza serioa da. Bai. Self-professed, profound, till the tips. Mai, abiatuko zarazu? Bale, amorea eta umorea serio direlako. Wow. Bueltaka eta bueltaka, bizitzan bezala, bueltaka eta bueltaka. Bakizu zen maite dudan nik. Zer? Xibak. Oi! Ara! Eta Wow. aintzineko ume jolasak, baina batez ere xibak. Eta goena izai bediatzen, eta adibidez, trompo, peontza, badaude xindire, maputon esaten da, piao edo piñao, brasilen, enteko, enbila, izen superpolita ditu edozen hizkuntzatan. Xindire Brasilien esaten da? Ez, xindire da maputon. Xindire, xiba, lantza dauka, Lantza dauka euskara xibarekin. dirudi, xindire hitzak? Ba, igual zer daukagu maputon. Ba, behi da. Ba, asko maite ditut horrelako unben jolasak, batez ere garai batekok, eta xiba bereziki. Eta zergatik aipatzen dudan gaur, ba, justo atera dugula, amarotzeko antzerki asteko kartela, eta justo irudikate du xiba bat, argiduna esku batean, bueltaka eta bueltaka, zeren antzerkiari esker, gure mundutxoa jarraitzen da biraka eta biraka. Gora gure Mentxe xibak, daukagu kartela, maite ditut, beida ze polita, maite ditut xibak, maite ditut aintzineko umen jolasak. Zegona. Aspaldi ez dudala xiba bat eskuartean izan? Ba, nik, guendana gutxi, Ara? bai. Gaina botatzen sokarekin gora eta gero eskua jartzen erortzeko aitak eskua. Lortu behar dut berri bat. Or do you need time? Eta Maia, zuk pentsatu duzu? Bai, nik maite dut gauza arraroak gertatzen direnean. Gaur gertatu zait, gauza oso arraro bat, eta gustatzen zait pentsatzea, ze askotan kosta egiten zait sinistea, orduan gustatzen zait pentsatzea, horrelako gauzak, badakatela atzetik energiaren bat, bestela ez diot aurkitzen, ez dakit, azalpen logikorik. Gaur Tolosara etorri naizenean goizean, arrazoi askorengatik hasi naiz pentsatzen pertsona batengan. Nire orain arte egunerokotasunean egoten zen pertsona bat, baina nola unibertsitatea bukatuen eta baia ez dut ikusten eta esan dut, hau Tolosakoa da, nire lagun hau Tolosakoa da, ez dakitze eta batean, baina izan da hori pentsatu eta segituan, Amaia! Kotxe batetik,
nere lagunari, nere unibertsitateko lagunari. Eta izan, ez da posible, oraintxe bertan. Ez dakitzen bat asteetan, enaiz gogoratu. Eta esan behar dugu, zu Tolosara tortu zarela, iaia egunero otxaietik, eta ez zula topo egin zure ikaskide honekin. Ez dut inoiz topatu, bera hemengoa da, eta ez dut inoiz topatu, eta batean gaur pentsatzen dut, ez dut inoiz topatu hemen Tolosan, eta hortikan 5 segundutara, Amaia! Eta nire ikaskidea, oso arraroa izan da, eta baina bueno, oso berezia, beraz hori maite dut. Unibertsoak entzun zaitu. Bai. Leave me wondering why the hell I ever let you in. Are you the definition of insanity? Eta goiorik, maite du goiorik. Nik esan dut, seriotasun pixkat nahi nuela maite dutentzako, ze beti dira serioak, baina gaur bereziki atzo oheratu ginen, ze askok ziur lo gutxi egin dugula, albiste oso latz batekin, Tenerifeko Ana eta Olivia umen albistearekin, Oliviaren gorpua aurkitu dutela, eta izena bizenekin esango dugu, Tomas Jimeno hiltzaileak beraien aitak hil dituela, edo behintzat 6 urteko alaba hil duela. Eta nik maite dut, sareetan, albiste honetaz baliatu direnak, beste guztiak ezteko. Eta momentu aprobetxatu dutenak irakasteko. Eta ez beraien ospea areagotzeko, ez marrazkiak edo argazkiak jarri eta beraien kontuetan jarraitzaile gehiago lortzeko, baizik eta irakasteko zer den indarkeria bikarioa, zer den indarkeria matxista, zer gertatu den, eta ze pauso eman beharko genituzken hemendik aurrera, eta nik maite ditut benetan ez dakit erantzukizun hori beraiengan hartu duten pertsonak, eta zerbitzu bat eskaintzen ari direna gizarteari inork eskatu gabe. Benetan beraiengan pentsatu beharrean, beste guztiongan pentsatu dutelako. Eta ez baduzu horrelako txio edo albisterekin topo egin, jarri Googleen adibidez indarkeria bikarioa eta ikasi pixka bat. Try not to abuse your power. I know we didn't choose to change. You might not want to lose your power. Eta horiek izan dira gure maite dutak, baino aurrera jarraitu behar dugu. Bagoaz saioarekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta pinganiotik zerbait. Aitzezu Amaia. Ez zaitzen. Orain. Ui, eta besti bat? Ez? Nike Fuse. Entzun, Nike Fuse. Izoztua. Horrela gelditu naiz, ni albiste batekin izoztua, kongelauta. Eta ze albiste dagoa? Nike Fuse. Bueno, entzule maitea gogoratu, fake news da, titular bat egi bezala saltzen dela, baina gezurra da, Nike Fuse da justo kontrakoa. Nik esango dudan guain, gezur utxat dela. Baina gian, horrek ez du esan nahi, barruan egirik ez duenik. Nike Fuse, involuzioaren teoria. Involuzioa? Involuzioa, bai, eske Darwin okertuta zegoen, Beida, hartu dut titular bat, uste dut atzokoa edo asteontakoa, bakizu zer da rotifero deloideoa?
Rotifero deloideoa. Rotifero... Bai, goiuri, Ba, ez dut nire egunerokotasunean erabiltzen esaldi hori. Bane astean behin esaten du, rotifero deloideoa. Siberian izaki txiki bat mikroskopiko bat aurkitu dute, orain dela 24.000 urte, kongelatuta gelditu zela, eta bizirik dago. Berbizin da, gelditzen da hor kongelatuta izoztua, baina bizirik dago, mantentzen ditu bere konstante. 24.000 urte, eta bizirik. Lo egon da, 24.000 urte hauetan. Ba, ez dakit, gelditzen hor erdi... Stand-by, bypass esan da. Stand-byen, eta baino bizirik dago. Hau norbaitek, pertsonaren batek ere probatu izan du, esan izan da, Kriolizazioa, Walt Disney eta ez. Bueno, neri, jotzen, ez dakit, involuzioaren teoria, noiz baiten zuzue involuzioaren teoria, begira, azalduko izuet. Lehenengo izaki bizidunak amebak ziren. Amebak zelula bakarra dira. Ez zuten inongo beharrik eta lasai bizi ziren. Geldirik, janarik eta denetarik zeukaten ondoan, orduan zelula bakarrak eta geldirik. Gero, zerbait faltan bota zuten, janariagian. Eta mugitzea beharra sentitu zuten. Beraz, hankatxoak edo pseudopodoak atera zitzaien arazo hori ekiditzeko. Gero arazo gehiago iritsi ziren, eta zelula gehiago beharra izan zuten plurizelularra bihurtuz. Arazo ugari agertu ziren, arazo gehiago eta izaki sexuala bihurtu ziren. Arazok eta ordunak bihurtu ziren. Arazoak eta hankabikoak bihurtu ginen. Arazoak eta izketan hasi ginen. Arazo gehiago eta gauzak inventatzen hasi ginen, guk sortutako arazoak kudeatzeko. Zenbat arazo izan ditugu ezinezkoa dela pasatzea egun bat WhatsAppa gabe? Edo GPS gabe, edo TikTok, edo manta elektrikoa. Rotifero deloideoa, izaki txiki batek, 24.000 urte kongelatuta eta bizirik, eta ni leio erekita eta korronte txiki bat dagoenean, hotzez akabatzen nago. Evoluzioa, seguro evoluzioa, kontuan izan lagunok, izaki perfektuena, ame bazen. Eta gure ustezko evoluzioa arazoek provokatuta izan da. Beraz, hobetu deitzen badiogu involuzioa. Eta egia alagezurra, begien artean, zurra! Konta, beti gezurrak esaten, gatzetu inor sinisten. Beti gezurrak esaten, gatzetu inor sinisten. Kontakizuna kontatzen, kontakataka kontakatiyu. Konta, ez bakizunak ez batzen zen, kontakataka kontakatiyu. Konta, beti gezurrak esaten, gatzetu inor sinisten. Beti gezurrak esaten, gatzetu inor sinisten. Keep calm and bigarren kafea. Yo soñaba cada día poder alcanzar la playa
y ahora está tan cerca, casi ya la puedo leer y espero cada vez más próximo al final. Ya puedo sentir tierra seca tras la arena mojada y no me da la gana de pensar que nada es para... Azkeneko astean, asteetan barkatu, emakume abenturazale batek beste emakume abenturazaleen istorioak kontatu dizkigu. Eta gaur, emakume abenturazale gehiago ezagutuko ditugu agurtzale belauntzaраnen eskutik. Ea ondo entzuten zaitugun. Segundu bat, agurtzane? A ber, kaixo. Kaixo abizkideok, zer zaudete. Ondo, eta zu? Ondo, baina nik nire hautsa bitan entzuten dut. Noski, banekin, hortan hain itzan, ez zuk esan dezulako. Ez, gatik izan. Baina, orain ez ezula entzuten zura hautsa bi aldiz. Ea? Behin. Yeah! Goiuri, errazea. Guk ez zaitugu birritan entzuten, baina entzuten duguna da txoritxoak entzuten ditugu. Aitza horritxezu egitan. Bai. Ontxe bertan, orain nire etxean hau, aurrekoan Madrilen harrapatu ninduzuen, Madrileko giro guzkitzu eta argitzu batekin, baina guain hau nire etxeko balkoien eta txoriak entzuten dira erratitik, ze polita. Oso polita. Bai, eldoainen hau, Gipuzkoako herri txiki baten, eta hori, herri txiki eta polit baten, eta hoxe, hemen daude, torrotxorik eta ainarak eta biltzeta zozoak, eta, bakizue, udaberria, eta dena bizidek eta txoriak ere kantuan. Ze ona, ze ederra. Asko gustatzen zaite, ematen dira kutxu berezi bat. Badirudi bidai batean gaudela, ez? Zola, bidai atera gara, ez? Bai. Nola lotzen du gurtzanek. Bai, adibidez, esan bidaiatzera joan garela Robin Davidsonekin, edo Josephine Diebitzekin, edo Katie Cotterekin. Bai, noski, oazen bidaiatzera beraiekin, ez? Pixko bat, emakume hauen bizitza ezagutzeko, ez? Eta beraien historia, eta, gogoratzeko, hirugarren programa dugu hau, emakume bidaiari eta abentura zaleena, beraz, badira munduan, ez? Baziren eta badira, ze gaurko Robin Davidson eta Kate Coty bizirik daude oindikan, bizi dira. Eta, zintzuk izan ziren hauen azainak, ez? Edo hauen lorpenak, edo hauen bizitza ziur, agian, ezaguna egingo zaizu agian, kontatzen dudanean bizitza Robin Davidson, bera australiarra da, moitxe bertan, 71 urte ditu, honek esan edo 1990 urtean sortu zela, eta, neska honek bazuen ja txikitatiken, pixkar korrienten kontra joteko joera hori, ez? Kontra korriente joteko joera hori, eta berak, gamelu batzuk zizitun, 2 urte inguruan, eta 30 urte zitunen, 4 gamelu hartu eta bere txakurra hartu, eta Australiako desertua zeharkatu zuen oinez. Oinez? Bai, eta orduan, 1980 urtea izango zen, eta, kontua da, orain, orain notizia ja egina dago ez, baina berak bere ideiak ahots altuan plazaratu zituenean, jaso zituen erantzunak, izan zian, ez da zuen lortuko, erokeria bada, nola ingo dezu hori, ez emakumea zea, hori egiteko kapazitateik ez daukazu, 2007 kilometro egin zituen emakumeak, bere gamelu eta txakurrarekin, eta kontua da, garai hartan National Geographiceko argazkilari batek jarraitu ziola momentu batzutan, eta bere kontakizunak idatzi zian, eta gero berak hortikan liburu bat idatzizun, bere bizipenak kontatuz, eta aipatu behar da, ibilaldi hontan ez, 2007 kilometro desertuan ibili ostean, berak aborigenekin egin zuen topo, aborigenek ezagutu zituen gertutik, beraien bizitza, beraien ohiturak,
azkenean batetik bestera zebilen jendearekin, eta begira, hortxe daukezu argazkien, National Oide, hemen Geographicoa. jarri dugu argazkia, hemen Robin Davidson, eta gamelu bat, eta sudurrean musu ematen ari zaio. Oso polita da. Pentsa, ze bidai lagunak, ez? Gameluak ere, esaten dute gameluak segurako memoria daukatela, ez? Zuke, animaliek orokorrean, ez? Gu ere gizakiek, animaliak gizakiez, on egiten digun horri, azkenean ondo zaintzen dugu, ez? Eta gameluak ere badute ze hori, ez? Eta astuek, eta ez? Zuke astuari osteko bagotzen bagizu gamelu bati, ja, ez zaitu begionez hartuko, ez? Orduan, ez? Imaginatu ze, desertuko trabesia hontan, ze binkulo afektiboa sortu zen, emakume hau, eta txakurra eta gameluaren artean, ez? Eta, bizipen horiek kontatuz, liburu bat argiteratu zuen, Tracks izena mantziona, eta 2013an, film bat egin zen, liburu hontan oinarrituta. Liburu hontan ez, emakume honen bizipenetan oinarrituta, ez? Batipat azkenean, bera da protagonista, eta, etxean zauetara ez dakizula ze film ikusi, Tracks filma ikustea gonbidatzen zaituztet, eta hor, Robin Davidsonen, bizitza ezagutuko dugu, iruditan, ez? Eta, bintzate, emakume abentura zale, bidaiari, eta esan, eta egiten duen horietakoa. Eta lotura hau, Mai Gorostiagai asko gustatuko zaio. Trackseko protagonista, Robinen papera egiten duena, da Mia Wasikowska, dala Tim Burtonen Aliziaren papera egiten duena. Justo sarreran epetegu Tim Burton eta baita ere argazkilari Cameron famatu hori, argazkiarekin lotura badaukagu, dena lotuta. Tim Burtonekin. Derrekatzen digun. Bia ze loturak, ez? Ustekabean, ez? Amaiak aipatu du lehenu, ez? Maite ditu lalako lotura arraroak eta gizakizun arraroak, ez? Eta ez, kasualidadez ere, Robin Davidson aipatu dugu, eta filmeko protagonista zuek aipatu duzu Tim Burton, orduan, loturak, ez? Eta, emakume honek liburu gehi idatzi zituen bai, adibidez, desertuko tokiak, eta idatzi zituen ere hainbat artikulu aldizkaritan, nomadei buruz, ez? Eta, bere azkenean abentura zalea bidaiaria, baina, behintzat bidaiari izan daiteke edozein, ez? Baina, bidaiari askoren zerare bada, ez? Ikusitako hori ulertu eta kontatzeko habilidade edukitzea, ez? Eta, hoiez, bidean topatu ditun jende horien bizipenak kontatzeak ere, gizarteari sekulako ekarpen egiten dio, ez? Eta, eskarrek asko, Robin, garai hartan edukitzen ideia zoro politi horrengatikan, ez? Eta, aborigenei buruz ere, informazio asko bilduzun, eta hortxe. Hoxe, eskerrik asko, Robin, mendik ere. Jaten ezaguntzein da urrengo abentura zalea. Eta desertuko berotiken, eguzkipetik, ipar pololagoaz. Eta emakume hau jan, protagonista protagonista mundu hau utzi zuen, bera Josephine Dietrich Perry da, eta ziurrenik ipar poloa aipatzean, bere senarra ezagunagoa izango da, ez? Robert Edwin Perry zen bera, ipar poloako zeharkaldietan eta abenturetan berak izan ari zuen lehenengo pertsona ara iristen, ez? Eta nola dian gauzak, pixkatu ikusten emakumeen informazioa, informazioa ez, emakume ezagutu nuen nire lehengusu maiteak liburu hau oparitu zidera dakon, eta diario Artikoko egunkaria do, ez? Eta bereak idatzizun bere, azken batean bere gizonak bazuen espedizioa, eta berarekin bat egintzun, eta juntzen espedizio maskulino batean bere emakume bakarra juntzen, eta han, artikoan egon zen, eta inuitekin topatu zen, eta emakume honek inuitei buruzko informazio, batzutan, alrobe xamar jartzen dute inuitak, ez? Baina, ulertu behar dugu gara jartzeko kontestua, ez? Gauza gutxikanik ezkien, ez? Eta askotan, beste kultura bat ezberdina denean, eta guk uste duguna baino txarrago denean, askotan, holako adjetibo txarrak erabiltzen ditu, baina,
ulertu nahi nuke kontestua ez, baina egiten duen ekarpenak inoitei buruz nola jazten zian, emakumeek aurrak nola ematen zituzten gainean, treniotan mugitzen ziala, gero kontatzen dituen familiako, azkenean, familiak nola funtzionatzen zuten, sekurako ekarpenak izan zian guretzako ez, azken batean, artikuan bizizian inoitak, jende gutxik ezagutuko zituen ez, eta liburu honetan ekarpen hori egiten du, eta kontua da, emakumenek liburua bilatzen zula, baina sartzen balimak San Googleen, bere gizona buruzko informazio mordoa dau, eta juntzala eta etorri zela eta nabigatu zula, eta ez dakizema pertsonakin juntzala itxasontziz area eta bat eta beste, eta bere informazio jartzeko horrein, bai, bere aita ez dakin hortzen, bere ama ez dakin hortzen, bi seme alaba okizitun, barkatu, baina eske bere gizonak baita hori ez zezu jarri, Wikipedian ez dute jarri ez, eta Wikipedia kuk egiten dugu eta mendean, ez, eta orduan, bueno, hori izan ere, pixkate, ez, ere... Aldarrikapena. Aldarrikapena, ez, eta gero emakume honek, bere lehenengo semea, Iparpuloan eukizun. Eta orduan, beste liburu badauka, Artikoko aurra izenekoa, oraindik ez dut irakurtzeko aukerarik izan, baina, bueno, emakume bidaiaria eta ama bidaiaria ere. Ze 13 gradu 0 euki omentzun umea, eta 13 gradu 0 ez da inbestean, ez? Azkenean artikoan ere termometroak joko ditu 0 gehiago, eta hor argazkian artikoan Josephine Dietrich Perry, eta berak bere familiako abizena gordezun, ze bere gizonaki bazezken olako, ez? Azkenean beti bai joan gizon bat, beti Iparpula konkistatzea helburu duten gizonkeriak eta bera ez, bera azkenean familian, etxean, eta liburu asko bilatzen zituen bai emakume honek, eta estatu batuetako sozietate geografikoko kide izan zen, lortu zituen olako meritu batzuk ere, eta bere ekarpena hortxe dau, eta norbait uparitu nahi diozuela emakume batek idatzitako bidai liburua, liburutegi txiki batera mesedez, gure herrian dauden liburutegi txiki egitera, eta erosi liburuak. Ondo, diario artiko. Izena du agurtzanek erakutsi digun honek. Eta irakurterreza da, eta azkenean. Imaginatzen nuen, idaztezen nuen hor, izotza artean blokeatuta gehatu ginen, eta beste 3 hilabete egin behar betzak nintuen han. Imaginatu ez, han bizitzea, ez, hori, izotza artean, ez, da, garai hartan, ez, 19. mendean, zitezu, ama, ez, gaur egunean WhatsAppik gabe balimago den mundua erortzen zaigu gainera, imaginatu, ez, haiek bazekiten ez, momentuak bizitzen, askotan sufritzen, baina, momentuak, gozatzen ere, ez, askotan. Eta horako kontuk, zenbat kontu, ez? Bai, baina oso interesgarriak, Eta zenuten emakume hau edo, liburu hau edo? Ez, baina senarraren izena, ipatu duzunean, senarraren izena bai, entzun da nuen. Hori askotan gertatzen da. Hau mundu tristea, gizonezkok ez hau zeitu emakumezkok ez, baina azkenean, bigarren kafean ere ekarpen hori egiten dugu, ez, emakumeak eta... Bai, eta asko gustatzen zait zure aldarrikapena, ze ez da soilik senarra ezagutzen genuela eta Josefinez, baizik eta Josefinen informazioa biatu ezkero, zeinen alaba eta zeinen ama den aipatzen dela, eta badirudi familia nukleoar horretatik kanpo etzera inor, eta behira zenbat gauza egin zituen. Tani konturatu nahi zabari? Bai, eta... Zer, bai? Ez, segi. Txorakarin badoak izu, segi itzaiten. Jarraitu zuen agurtzen. Aipatu dezunago jori ez, jarraituko dut beste karpen batekin, beste emakume bidaiari batekin, eta hau ere Australiarra, eta bizirik dago indiken, ez, 1954an sortu zen, emakume hau, eta zergatik da ezagunak keikoti, berak munduari itzulia emantziorako belauntzian, inongo laguntzari gabe, bakarrik. Eta munduari itzulia ematen, belauntzian itzulia ematen, lehenengo emakume izan zelako, ez? Bera, hau 1988an gertatu zen, nio indik txikien itzen, indiken,
oso txikia nintzen, ez nuen ezagutzen, baina azkenean belaguntzian 189 egun bakarrik itsasoan nabigatzen, itsaso txar, itsaso goxo, zeru polit eta zeru agian ezain, batzutan zeruare desafiatzailea da, ez? Eta berak bakarrik eman zion itzulia, eta hogeita... Bakarrik, ez da? Ez da bakarrik esaten dena bezala bi neska desagertu dira Mexikon bakarrik bidaiatzen ari ziren. Bakarrik ez elkarrekin, baina askotan bideetan, eske bakarrik ari ziren bidaiatzen. Bai, ez, honek bakarrik ez itsasoan, ez? Itsasoan lagun, eta bere belaguntzia adiskide, munduari itzulia eman zion, eta, emakume honen inguruan bidaitu nahi ez, aitzaki polita da zuekin kolaboratzea, ze hartaranik ere, nire ikerketak egiten ditu dalako hor interneten, eta, emakume honek geroztik, imaginatu izan zunen, gara jartzen bazikoala belaguntzin, ez? Pentsatuko zuen, soitzen da bueltan emakumeo, porque nua jungoa bakarrik, ez? Buelta eman zion, eta orduztikan, hainbat, berak itzaldiak eta eman ditu ez, eta berak beti aipatzen du, ametsak betetzeko dira, eta amets bat daukagunean buruan, inork ez diezagula amets hori deusestu, ez? Azken batean, amets hori betetzen saiatzeak, lortu edo ez, saiatzeak bakarrik, bide polit askotara garamatzala, ez? Eta bide eta bidaietara ere bai, ez? Kasu honetan, berak lortu zen nahizuna, eta orduan, berak itzaldiak ematen ditu, batipak emakumeak ohartu daitezen nahi duten hori, eta ametsak badituzte, lortzeko bidea badaula, eta bideari jarraitu emertzaiola, eta ekarpen hori egiten du ez, eta pixko bat jendea eta neskak animatzen ditu, nahi duten hori, ez du bidaiatzea bakarrik izan behar, edo munduari itzulia matea, baizik eta, ahal dugulako, egingo dugu ez. Eta, emakumeen berri jakin bezain pronto, etorrezet burura, batean, badituko Euskal Herrian ere familian, munduari itzulia eman diotenak ez, belauntzian, gogoratzen zatea Hondarribiako familia bat, 16 urte intzitun belauntzian bidaiatzen, hau ja, familia zenez, 2 ume tarteko zituzten, familia bat laukidekoa, eta, azkenen hauek ere ez, ametsak bihurtu zuten ez, eta 16 urtez gainera. Gero badago beste familia bat, Zumaia eta Getari artekoa dena, hauek ere duela gutxi diote, agian 8 urte edo itzuli ziren ez, hauek bai 2 aurrekin, belauntzian, itsasoan ibili ziren bidaiatzen, eta, itsasoan bidaiatzeak zela lasaitasuna emango du ez, itsasoan bidaiatzeak ere, batzutan, larretasuna ekarriko du ez, baina paisaia lasai horiekin ez, olatu horiekin ez, eta gogora ekarri nun, pixkate emakumeen bidetik aldendu naiz ez, baina Euskal Herrian ezaguna Julio Villar, bidaiatzailea, nabigatzailea, eta berak navigazioari buruz oso gutxi zekila, hartu zuen Mistral izeneko belauntzia, eta itxasora atera zen, eta 4 urte pasa zituen nabigatzen. Eta hortik sortu zen Petrel liburua, eta zoragarria da, nola Julio Villarrek bere bidaia kontatzen du, baina bidaia kontatu nolabait itxasuan ikusten zuna kontatzen du ez, eta hain modu polit, poetiko, eta beste begiratzeko modu batekin ez, eta azkenean iruditu zait itxasuan nabigatzeak ere presari gabe nabigatzea dakarrela ez, inongo haizea eta ura lagunez, eta Bilarren Petrel liburua ere zoragarria da irakurtzeko. Irakurri eta bidaiatzeko. Agurtzanek bidaiari ez hitzeiteaz gain, edo hainbat herrialdetaz hitzeiteaz gain, beti gondatzen digula libururen bat. Zugarri gustatzen zaitu hori agurtzanek. Eskarrik asko, nire liburutegian dauzkat, eta nire telebistarik ezean, liburu hauek ditut, adiskide orduan, ze hobez, beraien hitzekin bidaiatzea eta nabigatzea, ez?
Ez dakit aipatu duzu Katie Cotteren itsasontziaren izena, baina nik ikusi dut eta oso bitxia iruditu zait. Ai, aztu intzait, emapatean. First Lady, lehen emakumea. Wow. First Lady. Ai, hoxe baietz. Bai, Izen eta ona joandikan... horrelako bidei bat egiteko. Bai. Eta emakume hau, entzuten badezu joandikan ere, YouTubeen da dauden bideotan, ikusten zaio lako, ja esaten duen jubilatu dagoela, baina lanpetua bizi dela, ez lanpetua, gustoko gauzak egiten ez, baina eskuekin egiten gustatzen zaio, bere itsasontzia konpontzea, margotzea, ez, eta bueno, ze patxada, ez, eta ze energia ona, eta ze sorbenerako gaitasuna, eta bueno, datozen emakume gehiago horrelakoak, ez? Patxadagian, zuk esan duzun bezala, itsasoak baretze zaituelako, bueno, eta enun txista egin nahi, baina egia da, ez? Itsasoan delako horrela lasaitasuna eta pazientzia behar da, eta distantzia oso handiak dira, Eta ez da zuke jun nahi izatea, bizek eta horre ez, izeak lagunduko zaitu, edo ez, edo ekaitza lagun izango duzu, edo etxai, orduan, horrazken batean, bidea ametxe ukitzea da ez, eta ez, bidaiatzeko beste modu bat, presari gabe. Aizu, eskerrik asko agurtzane, beste emakume hauen bizitza gurera ekartzeagatik, eta txoriak gurera ekartzeagatik. Ja, ze polita. Ze oraindik entzuten dira, eta ze ederra den. Irrati bine bitartez... Utzi audioa jarrita. Eskerrik asko agurtzane. Ea laizzer ikusten dugun elkar. Agian joango gara bisita egitera zure baserrira. Nahi dezuenen badakizu ateak ikita dauzkagula gomen, Hori badakizu, Nabigatzen ari garen ez, zu bai merezi duzu olatu hau. Eskerrik asko agurtan egu bagoaz aurrera. Eskerrik asko, aio, ondo izan, aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gramofonoa. Istitzu pinatxorekin. Inspirazioa existitzen da bai, bino lanean arrautu bertzaitu. Pablo Picasso. I'm gonna fix this world today because I know what's missing. Then he wrote his Laudoriorik handiena edo lausengatzeko modurik zintzoena imitazioa dela erraten dute. Eta naiz eta disiplina artistikoen barrenean musikariak beren sormenagatik errespetatuak izan, gremio honek bereziki kopia edo plagioetako salaketa haunitz bizitu ditu. With just 100 pounds of clay, he made my life worth living. Izan ere, disketxe handiek beren baliabide guziak lanean jartzen dituzte mundu osoko abestien arteko antzekotasunak arrautzeko, ordain sari handien eizan. For the arms that are holding me tight, and he did it all with just Egileen eskubideen inguruko borroka eguneroko ogia da musikaren industrian. Plagioa dela, abestien okerreko erabilera, kantuen jabetzak edo lapurretak, kontratuak, esklusibotasuna, ameka izan dire egile eskubideen defentsan aguzitegietan bukatu duten musikariak. Jakina egile eskubideen borroka hoietako haunitz, zigor ekonomiko handiekin bukatu izan dire edo kasu batzuetan abestiak edo albumak debekatzea ere ekarri dute. Gaurko saioan auzitegietan barrena ibiliko gara, bertan gertatutakoak kontatzeko. Jada entzun gai duzue gramofonoaren azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan.
Irratia. Tengo el mando y tú no lo sabías. Yo ganando y tú te lo perdías. Ahora vienes rogando. Tengo bendiciones, por eso le estoy rezando. El perdón que tú estás esperando, no es cura ni santo. Cuando tú venías, yo ya estaba llegando. Cuando la besaba, me estaba imaginando. Amaia, zergatik jarri dugu abesti hau? Jo, abesti hau da, mola martxoso. Udara. Bai, roiona. Ostirala. Da hori, totalmente. Eta, udara izuzen gerturatzen ari da. Ja, segituan udaran sartuko gara. Eta badakigu oraindik ezin dugula duela 2 urte bizitzen genuen bezala bizi aurtengo udara. Baina, eguzkiak eta egun luzeagoak eta, udara sentsazio hau beti dira aldarte alaitzeko aproposak. Eta ez dakit aurten oporrak izango dituzuen, herritik ateratzeko asmoa duzuen, baina ziur dena gaudela etxera sartzeko gogo oso gutxirekin. Eta ez bazaudete hain animatuak, plan batzuk proposatuko dizkizuet animatzeko. Bueno, bakigu udarako parrandak, bidaiak, gau luzeak, oraindik ez direla guregana guztiz iritsi, baina aurten udako ohiko plan bat berreskuratzen hasiko gara. Musika jaialdiak, ze plan polita dien. Plan ona. Eta udaran gaina, hobeto. Eguraldi onarekin, aire librean, ondo pasatzen. Izerditan, bai. Baina, bueno, Euskal Herritik ateratzeko asmoa baduzue, estatuan ospatuko diren batzuk aurkeztuko dizkizuet ere, badazpada, ezakitu norabait jongo bazate, agian balio dizue. Eta lehenengoa da Bartzelonako Share Festival, uztailaren 17tik urriaren 30 bitartean ospatuko dena asteburuetan. Beraz ez dago hemen aitzakiarik. Estadi Olympic Louis Company zen izango da, aforo murriztua eta zenbakitutako eserlekuekin, nola ez? Covidari aurre egiteko neurri murriztatze guztiekin, eta normaltasun berria. Baina nazioarteko artistak egongo dira bertan, Natalia Lacunza iruindarra, La Pegatina, Alicia, Don Patricio, entzuten ari garen Lola Indigo, beraz, ondo pasatzeko aukera paregabea egia esan. Hori Bartzelonan. Hori Bartzelonan uztailaren 17tik urriaren 30. Baina, Madrilera joateko intentzio baduzu ere, Noches de Botaniko jaialdia ospatuko da ekaina eta uztailean zehar. Madrigo Universidad Complutenseko lorategi botanikoan. Eta hemen ere, nazioarteko punta-puntako artistak, Amaia Romero hau ere iruindarra, Nati Peluso, entzuten ari garen hau, Love of Lesbian taldea edo Dorian besteak beste. Pura amenaza, mira cómo se lo tira la nenaza. Todos los pibes se rajaron de la plaza. Loco, borrate esa cara de caballito. Después probarme te quedaste derechito. Eta irletara joten bagara? Adibidez, Mallorcara joten bazarete, Live Somero jaialdia, barkatu, eukiko duzuean, ekainaren 18tik, aurrengo ostiraletik, abuztuaren batera, Kalbia herrian izango da, eta bertan Amaral, M-Clan, Iseo hando dosaunan egongo dira ere, edo Mortxiba, taldea ere han egongo dira, beraz, planazo. Eta Marbellan Starlight, Bartzelonan ere, Bartzelonan eta Madrilen eta hiri handi horietan asko egongo dira, baina adibidez Jardins da Pedralbas, uste dela? Ui, azento katalanataz. Zakatala. Gero gure hurrengo gonbidatuari galdetu beharko diogu, ondo esan dezun, ze uste dut Bartzelonan bizi izandakoa dela, eta... Eta Irungoa. Gero Murtzian ere adibidez, Las Noches del Malecón, jaialdia, Luze Benicasimen, eta hainbat dituzue sartu interneten, San Googleen, eta ikusiko duzu. Baina, Euskal Herritik ateratzeko asmorik ez dutenentzat, lasai,
Ze guk ere baditugu 11 musika jaialdi eta oso interesgarriak. Soy el diablo si quiero, un ángel del cielo. Ay, cariño, que tomaste. Todito mis juguitos calentitos te tragaste. Muchos pesos sobre mis hombros. Ay, Latifa iluso. Bueno, hasiko gara Euskal Herrikoekin. Arizkun rock. Arizkungo frontoien baztanen. Ekainaren 19an datorren larun batean, 6 aurrera. Segurtasun neurri guztiak, noski, hau jaialdi guztitan. Ez denetan errepikatuko, baina jaialdi guztitan. Eta bertan, ikusi alko ditugu Tiri eta Teri, John Maia. Dantzaria edo bertsolaria? Orain esaten dezula bi aldiz ateatzen zen. Ez kartelean, baina deskribapenean agian biak doaz. Wow. Ui, enaiz ondo baina da bi aldiz begiratuko dut eta esango dizuet. Investigatuko dugu. Bai. Olaia Inziarte edo Eskabidean ere han egongo dira. Baina, Gipuzkoara bueltatuta, Andoaingo rock jaialdia hasiko da izango da urrengo ekainaren 19an. Ikusi ditut kartelak kale. Bai. 12 herritatik aurrera, Bastero kulturgunean eta Ondarreta ikastetxeko patioan. Hau da Andoaingo rock jaialdiko 13. edizioa, eta bertan egon dira Audience, Belako, Inoren edo Eroni, sarrerak amaitu dira, pena bada, baina bertaratuko direnek asko gustatuko dute, beraz gure partez ondo pasa, eta ez eman enbidia askorik sareetan. Hoize esan behar non, nik ez dut sarrerarik, baina ziur nere lagun edo ezagunen bat joango dela eta ikusiko dugula sareetan. Hori da. Eta hemen ere sarrerak agortuta daude dagoeneko. Beste Bai, baina Zumarragan ere izango da Trikitixa jaialdia, bertan Zelaiarizti aretoan egongo da, izango da jaialdia, 5 aurrera, eta bertan Ikigai, Laja eta Lujambio, Garikoitz Lizarraga, Xabier Etxaniz eta Inara Saiza, Ramak, hainbat eta hainbat artista bilduko dira, beraz, ondo pasazuek ere, gu enbiditan geratuko gara, berriro ere. Un duelo salvaje advierte lo cerca que ando de entrar en un mundo descomunal. Baina gehiago badaude. Bai, noski. Ganbera musikaren astea, ekainaren 19tik 27ra, Antzokizarrean eta Victoria Eugenia Antzokian, Donostian. Bertan, Iberotango, Anton Valverde barkatu duo Casado, edo Marta Zabaleta eta Miguel Borges ikusteko aukera izango dugu. Biak, emanaldiak banatuta daude Antzokizarrean eta Victoria Eugenian. Beraz, webunetan sartu eta sarrerarik baldin badago, ezazue zuena, gehion gustatzen zaizuenan, edo denetan. Baina, Arabaldera joango gara, Belar Sounds, Gasteizen, Falerina Lorategian, eszenatoki ederra. Bai. Hau ekainaren 26tik irailaren 11 bitartean izango da, asteburutan ere, beraz hemen ere, aitzakiarik ez. Belar Sounden 3. edizioa da, eta musika estilo oso desberdinak aurki daitezkean. Adibidez, egongo dira The Vinilos, Resaka Jackson, Neona, besteak beste, eta benetan oso kartel interesgarria daukate. Beraz, sar zaitezte, eta handikan ibiliko bazarete, animatu zaitezte. Y en mis tonterías para hacer tu risa estalla en un mundo descomunal. Eta beti gauzak antolatzen ari diren leku batean, hau da, San Agustin kulturgunean, Azpeitian, bai, zerbait antolatuko zuten. Noski, nola ez. Beti dabiltza gauzatxoak datoz. Gauzatxo hori, oraingoan da, Rost Fest, 12. edizioa, uztailaren 2 eta 3an, Neil Youngen omenez egiten da, eta bertan egongo dira Rusty Harvesters, Felipe Murillo eta Maria Iarramendi, Marlik edo Zuma ere bertan egongo dira. Beraz, asteburuari zukua ateratzeko modukoa. Eta azkenaldian indar asko eukidun EHZ jaialdia, aurten gainera 25. urteurrena izango da. Uztailaren 2tik Laura Irizarrin,
Eta, bueno, bertan, bai baditugula, hainbat motatako ikuskizunak, egongo dira Ruper Ordorika, egongo da Quartz, Pirritx eta Porrotx eta Marimototxan egongo dira, Andonio Jokiegi ere bertan egongo da. Andonio Jokiegi, amarotzeko antzerki astean etorriko da. Ere? Uztaiak baten izango dugu amarotzen, justo Shibaren kartelan ba, begira, azaltzen da. Noski. Ba, begira. Tony Rocket, haupa Tony Rocket. Aipatu dena lotuta dagoela. Gaur bai, egia zen. Gaur, ze ondo. Bai. Hoi zen Euskal Herria zuzenean, edo EHZ, eta Endaian ere? Noski, gitaralde jaialdia, uztaiaren 7tik 9, Thomas Dutronc, Ruper Ordorika berriro, Mike Stern, benetan kartel oso potentea daukate, beraz, Endaia zeleku politxa eta atsegina den, ni asko maite dut Endaia, eta benetan plan izugarria dela. Eta berriro ere Gasteizak bueltatuko gara. Guazen. Korterraza Gasteiz jaialdia iparraldeko parkean ospatuko da, Gasteizen, noski. Uztailaren 7tik 10 bitartean. Eta bertan egongo dira Contra Blues, Willis Drummond, Corizonas eta beste hainbat artista puska. Baina jaialdi oso garrantzitsu bat aipatu behar dugu. Bai, Urmuga. Bai, izan ere, bigarren kafean elkarrezketatu genuen Miguel Severio, eta berak azaldu zizkigun jaialdiaren nondik norakoak, baina gogoratu egingo dizuegu plana. Noski, uztailaren 13tik 31, hilabete osoko 19 eguneko ekintza. Ekintza da, mendi bilaldi musikatu antzeko bat da, natura eta gizakia eta musika eta giro ona uztartuko ditu, eta bertan egongo dira Dupla, Alex Sardui, Gorka eta Nerea Urbizu, Nogen, Anari, eta beste 11 euskal artista. Musika eta mendia uztartzen. Ez dago ezer euskaldunagorik. Miguel Severio gaitortu zigun. Nola izan gara gu lehenengoak hau egiten, zergatik etzaio beste inorri okurritu. Hor proposamen oso interesgarria. Baina, neri graziasko egin dit, Nafarroko beste jaialdi batek. Izan ere ni udaran asteburu batean, baimena ematen badidazue. Ungo naiz, Tuterara eta ara, asteburu hortan zerbait antolatu dute Tuteran? Bai, Rivera Sound. Ez dago dena oso argi, izan ere 2008koa bertan bera gelditu zen, ari dira martxan jartzen 2021koa, eta baditugu datak uztailaren 16tik 18 dela gure Goiuri Maitea joteko intentzio dakan asteburua. Tuterako zezen plazan izango dela, baina ez dakigu zehazki nola izango den jakingo dugu eta kontatuko dizu. Lasai jungo naiz petakarekin. Hori da. Eta ez edateko petakarekin, mikrofonaren petakarekin. Eta grabatuko dut. Edo akaso biekin. Eta gero kontatuko dizuet. Bai. Eta azkenekoa ez azkena delako, baizik 1000 daude, baina esan nahi dut, enez hasiko ni hemen, Oiana Maritorenari lanak entzen eta agenda guztia kontatzen, baina jakin dezazuen. Musika klasikoko plus nazioarteko musika jaialdia, Klasika Plus, uztailaren 28tik abuztuaren 1 ospatuko da, Iruñan, eta bertan kontzertuak ez ezik, hitzaldiak, tailerrak, hainbat ekimen ere egongo dira, eta antxe egongo dira Maria Bayo eta Helene Lucas, Eva Sandoval, Dorantes, Rafael Agirre, benetan oso kartel potentea da, sartu, oso interesgarria da, ez dielako bakarrik kontzertuak, hitzaldiak, tailerrak, elkarlanako ekimenak, beraz, anima zaitezte, Iruñera, uztailaren 28tik abuztuaren 1. Eta hori da, gutxi gora bera, laburpen mega azkar bat, ze benetan daudela, 11 jaialdi, 11... Eta hauek musikarena bakarrik. Antzerkikin, dantzarekin, hasten bagara, zinezkoa izango litzake. Beraz, uda gozatu, ondo pasa eta kultura babestu oso garrantzitsua dela. Ze poza ematen duen agenda beteta ikusteak. Eta saio honetan behin eta berriz errepikatu dugun bezala kultura segurua da eta kultura disfrutatzeko da.
Eta goaz hurrengo gonbidatuarekin. Ez dugu oraindik aipatu norden, sarreran aipatu dugu, baina gero saioan zehar ez dugu aipatu, baina entzule finak balin bazarete, gure sareetan ikusiko zenuten bere izena, eta entzule oso finak balin bazarete badakizue ostiraletan ipuinen munduan murgiltzen garela, eta gaur ostirala dela. Hoi sekulako pista izan da. Keep calm and bigarren kafea. Baina uzten badidazue, ni hasiko naiz ipuin batekin. Guau, sorpresa. Baimena daugat? Bai, noski, eta nik gogok entzuteko. Entzun. Bazen behin, maleta bat. Pixurik gabeko maleta bat. Utsa zegoela zirudiena, baina ez asmatu, zer zegoen barruan? Bai, maleta izkiez beteta zegoen. Zirudien abandonatuta zegoela, baina bapatean Maider Galartza izeneko emakume basati bat agertu zen, eta maletatik izkiak ateratzen hasi zen, banaka, eta izkiekin hitzak osatu zituen. Atera zuen A letra, eta noski, arekin antzerkia. Izan ere, A lehenengo izkia da, eta antzerkia da istorio guzti honi hasiera ematen diona. B letrarekin, Barcelona eta Berlin, Zerekin, Karakoiz, Erekin, Encuentros lehiaketa, Jerekin, Goenkale, Irekin, mai, zenbat pixatzen duen izki honek, Irekin, ipuinak, ipuin arabiarrak edo Europako ipuinak, Orekin oiulari klaun antzerki taldea, Enerekin Nafarroko antzerki eskola, Teizkiarekin txotxongiloak, baina nola da posible, esan zuen emakume basatiak? Izki batzuk falta dira? Tira, badakizue, maleta kontuak izango dira. Falta diren izki horiek utzitako hutsuneak betetzera etorri da gaur Maider Galartza bigarren kafera. Ea gure galdera eta bere erantzunekin historia osatzen dugun. Ongi etorri, Maider. Eskerrik asko. Gerturatu beldurrik gabe mikrofonora, jarri eroso, eta gu galderak egiten hasiko gara. Primeran. Mai. Edo ez. Bai, nondik hasi, hasi gara komentatzen, Nafarroako antzerki eskola, ez? Oain dala aste batzuk, hemen egon zan Andurina Zurutuz adibidez, edo Nerea Ariz Navarretak ere, aipatu zuen zure izena. Hemen askotan, pasatzen zareten gobidatuek, besten izenak aipatzen duzu. Eta, agertu zan Nafarroako antzerki eskola eta izugarrizko esperientzia. Bai. Ni berez hasi nintzen kontadoresen Donostian, 15 urterekin, eta hortikan ezagutu nuen Andurina, eta han elkarrekin, Iruñarako frogak prestatu genituen elkarrekin, eta, biak hartu gintuzten, eta sekulako poza. Eta txikitatik argi neukan hori egin nahi nuela, eta egia esan Nafarroko antzerki eskola naiz eta titulazio ofizial bat ez euki, izugarrizko eskola ona zen bere garaian, orain ja ez dakit, baina oso formazio ona, oso jende jatorra, eta nik nire etxea bezala sentitzen dute egia esan. Gainera, ez dakizu, baina atzo Andurinan urteak. Zorion. Aizu, zoriona.
40 urte gainera. Igual hilko nago hau esateagatik. Edo gutxio. Ez baina haizu kopuru polita ere. Baina nik irakurri dut, dena hasi zela telebista ikusten ari zinen egun batean, ikusi zenuelako zerbait telebistan eta amari esan zeniolako zerbait. Hori horrela da? Hombre, egia da esan, orain lotxatu egiten da. Zer zen esaten balin baizut. Ez dator bat nire gustuekin orain, baina Lina Morgan zan, bai. Uste dut komizidadea zela azken finean engantzatu ninduena. Bai. Bari beste bertxoa okat, nik uste dut txikitan hasten zala kontatzen txiste, bueno, berak deitze zutela txiste, baina txistek ez zirela, baizik eta amaitu zine historioak, oso graziosoak, baina ja ipuinen apuntatzen, ez? Bai, hori bai, eta gainera nire hilobak badirudi... Ari dela, bide berdina egiten. Eskola sortzaile. Eta orduan hori esaten du, Jose pazientzia zeukaten ere nahi arrebe. Oin beste alden ikusten duzu. Bai. Eta bueno, lagun ikustezin bat ere banuen, bueno, hortxe, bakizu. Baina nola hori kurrikulumean ezin da jarri, orduan juntzan Bartzelonara, eta Bertitobiasen estudiz, Bertitobias eskolan, izugarrizko eskola, bai? Bai. Beste etapa apasionante. Bai, hor ja, bueno, lekok teknika edo pedagogia egin nuen, egia esateko oso interesatua egon naizelako beti, maskararekin, gorputzarekin, gorputz poetikoa berak deitzen diona, ez? Eta poesia horrekin eta, egia esan oso polita, naiz eta gero teknika hori zehazki ez erabili, badauka kutxu bat nire lanak uste dut. Eta batez ere lekok egiten duena da sortzaile bihurtu, ez? Antzeslea sortzaile bihurtu, eta niretzat hori oso garrantzitsua da. Ben askotan epateu kreaktorea, ez? Bai, kreaktorea termina. Hori da. Eta azkenean hori da gehien interesatzen zaidana. Eta gainera, ikusten ze konpainekin ari zara lanea, legalea Oiulario Pantarrei, nebazue banan errepasetzen dugu, bai txotxongillo, bai klauna, bai beste antzerki irultzaile edo. Bai. Pantarrei, beka bota, Pantarrei. Pantarrei izango zen azkeneko, uste dut, bai. Pantarreien izan zen, Oiulari klauneko tailer batean ezagutu nuen Idoia Pantarrei, Idoia Iestaran. Eta, zebiltzaten norbaiten bila, gauzatxo bat ordezkatzeko, eta hor sartu nintzen, eta 4 urtez egon nintzen beraiekin, batean hori ordezkatzen, baina gero sortu genuen obra berri bat, auzokideak oraindik ere uste dut jarraitzen duela, taula gainean, eta, oso esperientziona, batez ere, zeberaiekin asko bidaiatu genuen estatuan zehar, eta jaialdi pixkat potentegoak, txontxongilot jaialdiak bai Galizian, eta Eltsen, eta hortik, eta oso esperientzia polita, eta nik berez ez duen inoiz txotxongilloekin lan egin, baina, eske txotxongilloak eta maskara zer ikusi handia daukate. Azkenean oso kodigo berdintxuak dira, eta oso interesgarria da ere objektu bati, edo kasu honetan panpin bati, bizia ematea. Badu, ez da erreza, baina oso interesgarria. Eta aukeratzeko eskatuko bagenu, hau zer da, zeume duzun gehien gustoko bezala galdetzea da, ea txotxongilloak edo maskarak, edo ezin dezu aukeratu? Oso desberdinak dira. Agian nire karakterrarekin gehiago dijoa gorputzetik gertuago dagoena. Baina nire behar bat delakoa. Baina txotxongilloak asko maite ditut eta objektuak orokorrean oso magikoak iruditzen zaizkit, oso magikoak. Justo aipatu zu Eltxe eta txotxongillok eta handik nator, egoen dela 15 egunen egon naiz, eta izten da Lakarreta espazioa. Lakarreta txotxongillo taldekoa inbeste urte, 50 urte hola irekita txotxongillok eskaintzen eta sortzen, eta babesa faltagatik izten dute, beste bat. Eta, sinadura jasotzen ari dira orsaretan, eta hemendik, bota nahi dut nire apoioa edo haupa Lakarreta eta haupa Eltxeko txotxongillo, bai.
Bueno, pasatzen gara oiulari, Bai. Hemen askotan gustatzen zaigu azpimarratzen erreferenteak, ez Idoia Iztaran Pantarrei edo Virginia Imaz oiulari klaunekoa, etapa... Bai, oiulari izan du da, bueno, gehien egondu naizen taldearekin, urte gehien, oso kuriosa, zenia hasi nintzen Andurinagatik, berak deitu ninduen, egon nintzen beraiekin 3-4 urtez, gero Berlinera eta Bartzelara joan nintzen, eta itzultzerakoan berriz beraiekin jarraitu nuen lanean. Eta niretzako izugarrizko eskola izan da, beraiekin ipuin kontalaritza, Virginiarekin ipuin kontalaritza ezagutu nuen, ez nuen adibidez Iruñako antzerki eskolan klauna bai ukitu genuen, baina kontalaritza berez, nez. Eta, hor ate bat ireki zidan, eta gero improvisazioa, azkenean klauna bai, baina nik uste dut gehien engantzatzen nahuena, edo, bai, oraindik ere, gehien engantzatzen nahuena dela improvisaketa. Bai, el aquí y el ahora, ez? Adrenalina. Bai, hori, eta, karo, jakingo duzuen bezala, klanklusioak egiten genituen, eta jende askori izugarrizko beldurra ematen zion, eta niri ere, noski, baina, ez dakiz zergatik horretan, bai, atrebitu nintzen oso azkar, bazegoen zerbait, beldurra ikaragarria, baina bestaldetik zan kriston erronka, ez? Eta erronka horrek, niri... Bildurrezko pelikulako ez dela, zeu daukatu eta atrapatuta gelditzen zara. Neri ez zaizkit beldurrezko pelikulak ez zaizkit gustatzen, baina nori ez egon odolik. Da beste bildur mota. Bai. Aipatu duzu bai, Eldekok eskola eta Bartzelonako etapan Pablo Ibarluzearekin, bera Xialuk, justo Xialuk gainera okerrez banago Andurina eta nere Ariznabarra eta biak aipatu degula. Hori da, bai. Hor ordezkatzera sartu nintzen ere, Andurinak deitu ninduen berriz ere, eskarrik asko Andurina. Eta zoriona. Eta bai, ze justo Paula zela, eta alde horretako pixkaz, sortzailea, june nintzen, eta nahi zuten Xialukekin jarraitu, nik gaina Xialuk ikusian eukan, eta ikaragarri gustatu zitzaidan, ikaragarri, eta esan ke guai hor sartzea, eta gero Pablok zuzentzea, lujoa da, bai, noski, oso... Bai. Bi aldiz ikusi genituen Xialuk ikuskizuna, umeagatik, eta oso gutxitan gertatzen da hori, eta bai, oso lan polita, ez dakit klauna, txotxongillo gustartuz, ipuina bera, oso nada. Oso divertigarria, ere, oso divertigarria egiteko pinguinoekin eta oso ondo pasatzen genuen, eta gero oso talde jatorra zen, oso... Langiroa oso lagunen artekoa zen. Eta goatzen ez, bukaeran umek argazkik ateatzen Xialukekin. Bai. Nola zirkoan batzutan deskanso ite dute eta ateatzen dute maskota. Bai, egia da hori, bai. Pertsonaje horrekin zerbait zeuka. Agertzen zen, goratzen naiz Andurina Xialukez, eta guk txontxongillo pinguinoekin. Argazkietako egia. Bai. Eta, aipatu dugu ez, Legaleon. Oraindik jarritzen zara beraiekin lan egiten ikastaroke eman. Bai, Legaleon tailerrekin nabil, hau izango daia, 5. urtea edo. Eta niretzat, izan zen un triunfo, ni ez naiz profeta en mi tierra. Ni Irunen hasi nintzen lanean, orain dela 5 urte. Agian, oiularikin bai liburutegian, baina oiulariren bidez, Bergarara jun behar. Eta oso pozik nago, oso pozik, ze orain arte batez ere egondu naiz eskolaz kanpo ematen, baina eskoletan, eta espazio bat eukitzea arratsaldetan non umea joaten diren nahi dutelako, eta espazio bat dugu non gauzak bildu ditzazkegu, eta gure tokia egin, hori naiz eta oinarrizko zerbait izan barko lukeen, luxu bat da. Bai. Eta ni oso pozik nago egia esan, hor tailerrak ematen. Eta gainera okerrez banago udalekuk sorkuntza udalekuk, Irene Hernandokin, musikarekin. Idoia Hernandez. Bai, hori izan duzan, begira, hori izan duzan, ze
udaran, ez balin bazuk bakizu, ez balin baduzu kaleko antzerkia egiten, normalean daiko, eta jonen bilen hor, ezakit, eta espek, legaleonteko esan zian, bueno, Maider, balin baduzu zerbait proposatzeko, eta egia da nik beti, zuk lehen galdetu diazunean, txotxongiloak edo maskara. Nik egia zan, gehien gustatzen zaidana da, dena nahastea, baita beste arte motak ere. Ze uste dut arteak berez ez direla bereizten. Eta Idoiarekin bera musikaria dela eta marraztu ere egiten duena, eromen hau komentatu nion, eta esan zian, pues, que guai, bai, guazen. Eta hoi izango da ja gure 3. urtea, aurrera doa, eta uztailan izango da. Eta hori da, egiten dugu pixkatxo bat arte plastikoak, pixkatxo bat antzerkia, pixkatxo bat, musika mundua, ez dakit nola esan. Ez da musika solfeo, da, beste... Lehen urtean egiteko aukera izan zenuten? Ez. Hau da 3. urtea, baina utxune batekin. Utxune batekin. Eta horten indarbiko iztu. Hori da. Gogotxu berreskuratzeko plana. Eta Irunen beste proiektu oso polit batean ikusi zaitut, Aitzpea Ona, Gana Perezekin batera, Oiaso Museoan, Oia sortu uste dudala, Oia sortu. Bai, ni orain enteratzen nahi horrela duela izena. Bai, nahi, atentzia, asko guztan zaizkititz ez da notatzen. Jolasaketa eta esan behida Oia sortu, ona ez. Bai, Oia sortu izan. Oia sortu, bai, eskerrik asko batzuta. Bai, hori izan zen oso kurioso, Ana Perezek deitu zidan Berlinera, aireportuan egola Berlina juteko. Eta, berez izan du da hasigera orain dela hilabete. Eta aurten ezingo denez, normalean egiten da, uztailan egiten da erromatar eguna, Irunen. Eta nahi zuten horretarako halako emanaldi bat egin, bai aurrekin, bai helduekin. Baina azkenean bertan bera gelditu da, orduan hasi gara tailerrarekin, baina izango da aperitibo moduko bat, eta gero jarraituko genuke datorren urtean. Eta hor ja, suposatzen dut, toko madera, egin halko dela uztailan emanaldia. Diez nabigium, ni apuleio paperan 3 aldiz olain ditun. Bai, kriston lan egiten dute. Oiaso Museoan kriston lan egiten dute, beti... Ez dakit, kulturaren bidez, antzerkin bidez, poesian bidez, beti nola historioa irakasteko edo zabaltzeko historioa artearen bidez, oso interesgarri. Bai. Eta Berlina aipatu duzu, zer dauka Berlinek? Badakite, Maiderren bizitzan, behin eta berriro, hemen ez badago Berlinen dago. Berlinek dator edo Berlina doa. Orainera aipatu du, aeroportuan zela Berlineko bidean. Hori izan duzan, esan dut, no pa pegarme el moko, baina izan duzan nahiko, justo orain. Zer aurkitu zenun Berlinen hemen ez dagoena? Begira, nik joan nintzen Berlinera, inork eskatu gabe. Ez dakit, amets bat zen, eta junintzan lehenengo aldiz, baina ez zer gabe, ez daukan ez etxerik, ez daukan helbururik. Bakarrekan Berlin ezagutu, baina bani joan juteko biletearekin, baina itzultzeko ez daukan datarik. Eta, hor abentura bat hasi izan, nahiko denetarik izan zuena. Eta egon nintzen, 14 hilabete zan bizitzen, eta, bukatu nuen turista gidak egiten. Gero konturatu nintzela, zela ipuin kontalari lana. Hoxe zan behar, hori ere ipuin kontalaritza da. Funtxean hori zan, eta uste dut horregatik hartu nindutela, ere bai lana hartan, ze karo, nik babanuen alako esperientzia, ze perez turismon, ez nekien ez zer, eta oso galdutan enbilen. Eta gainera Berlinek zer duona, egiten diren gidak normalean, ez dira inbeste datuetan oinarrituta, baizik eta historian. Ze Berlinek badu kriston historia kontatzeko, eta eske benetan ipuinak kontatzea bezala zen. Eta asko ikasi nuen. Eta gero handik,
maite minu egin nintzen katalan batekin, eta hor Bartzelona. Dena lotuta. Eta noizenka etorri behar da, ikasi duen guztia guri zabaldu. Ez, eta gero egia da, orain galdetu zu Berlin, gero egia da, azkeneko 3 urtetan, master bat egiten ari naizelan, eta orain bai sentitzen dudala zirkolo ere isten ari naizela, ez? Ze garai hartan nahi nuen Berlin ezagutu, baina baita banuen amets bat artearekin, antzerkiarekin lotuta, baina ezin izan nuena burutu, eta orain burutzen ari naiz. Bai. Justo, aipatzen du ez, kreaktorea eta hori, eta ni lekukoan naiz, porque Maiderrek erabiltzen du kreaktore puntu hori ipuinetan. Embajada ezberdinetan sartuta, baina beti formakuntzan alde, ez? Adibidez, kontakatilu proiektua Pasaian, edo ahozko sormen laboratia eta hierra galtza hondikoekin hemen Tolosan, ahozao jaialdian ikastaro batzuk umentzako. Bai, bueno, hori zuri esker, mai. Pasaikoa ez da, Pasaikoa ez, baina. Zuri esker, bai. Pasaiakoa, barkatu, sartuko nahizola, batean, Pasaiakoa lezon aurkeztu zen. Bai. Lezoko gezalan aurkeztu zen. Bai. Itzela amaierako ikuskizun hori. Amaia. Eta orduan esaten dut. Bai, karo, eske berez proiektua Badia Eskola da, eta Badia Eskola barruan lezo sartzen da. Claro, Pasaia lezo hori zeoa da. Bai, hori da. Ikastola. Neskonek beti lezo ipatu gara. Bai, hoxe izangoa. Baina arrazoi du, Pasaia, lezo ere. Lezo ere, bada. Eta gizala da antzoki superpolita. Bai, egia da. Eta lezok badu antzokia. Bai, hori da, garantzitsua da. Eta ipuinak izan dira, Maider egondalako. Bai. Dena lotuta. Dena. Bai, kontakatiluketan izan zen, Pasaia Antxoko liburu zain batek egindako, amua bota zigun, ikusten zuelako gazteak handik zebiltzatela, baina ez zirela liburutegira gerturatzen. Orduan aber nola egin genezaken, eta proiektu hori sortu genuen printzipioz horretarako. Baina, asko evoluzionatu du, eta bai ikusten genuen nerabeekin, zu mai oso ondo dakizu, asko kostatzen dula engantzatzea eskolatik kanpo, eta ni hor buru belarri jarri nintzen eskoletara joan behar ginela. Eta gaur egun DBH lauko ikasleekin tailertxo txiki bat egiten dugu ahozkotasuna sustatzeko, eta aurten, lehenengo urtez, irratia sartu du. Epa! Polita. Arrate Hernandezekin. Bai, Arrate, bigarren kafeko. Hoi da. Bigarren kafeko sortzaietako bat. Bai, dena lotuta. Eta gaur FM asmatutzen eguna. Jusko gaur FM-a gaurko egunez sortu zen. Dena lotua. Bakarri falta zaigu, eskotan esaten dugu ez, ipuinak kontatu irakurketa bultzatzeko. Eta zergatik ez ipuinak idatzi auskotasuna eta ipuin kontaketak bultzatzeko. Bakarri falta zaizu idazten, idatzi duzu. 2017 Nafarroko Antzerki Eskolako sari bat iten dute edo ez? Aurrentzako antzerki testue lehiaketako, irabazlea edo... Bai, irabazlea nola da? Exekuo. Baina ez da esaten hori. Bai, zer gainea, bai. Oraino, Xavier, aztu zaita bizena. Berdin du. Bai, hori, bazuk esan duzun bezala, hori izan duzan, hori izan duzan, nire buruarekin olako erronka txiki bat, zerbait paperean, nik daukadan formakuntzagatik eta ibilbideagatik beti sortu egiten dut espazioan. Baina paper baten aurrean inoiz ez. Eta hori izan erronka, paper txuri horren aurrean nola egin. Eta, hartu nuen udara bat, eta horri bilintzen idazten, eta araze sorpresa, ez neukan esperantza handirik egia esan, froga bat izan zen, eta egia esan oso interesgarria. Xabier Artieda. Artieda. Hortxe, abizena esatearren, edo hortxe. Bai.
Biak pasa zarete eskolatik. Bai. Pentsatzen da eskola batentzako, ez dakit kriston saria da ikusten, bere ikasle hoiak, gero idatzi edo zuzendu edo beste proiektuetan ikusi. Bai, egia esan asko gertatzen da, esan bezala etxe modukoa da guztiontzat, pasagaren guztiontzat, eta erreferente, eta hori bai saiatzen dela nik uste dut Nafarroako antzerki eskolak egiten, halako ekosistema bat sortzen du. Ze tailerrak ere egiten ditu, eta han egondako ikasleak izaten dira tailerrak aurrera eramaten dituztenak, irakasle ere bihurtzen dira asko, beraz, bai, ekosistema handi bat dago Nafarro antzerkiaren inguruan. Ze polita kontzeptu hori, eskola baten ekosistema. Bai. Bakarrik ikasi eta jun eta punto, baizik eta zoze mugitzen da oraindik hor. Bai, eta ostirala da. Bai, ipuina aipatu baino, aipatu nahet, ez dena jaialdia, karambola irukoitza urrengo egunetan, edo... Bai, 17an, osteguna, 7tan. Proiektu kurioso bai, Idoia Hernández, bai, berriz. Justa aipatu duguna, eta H da bere ez izena, eta Eneritz Artetxe, dela, liburuaren idazlea. Proiektu hori asko maite duan proiektua da, oso arro sentitzen naizena horregoteaz, hau izan duzen Eneritza Artetxeri Eusko Jaurlaritzak eskatu zion inkesta bat egitea, emakumea eta antzerkia. Eta berak egin zuen inkesta hori, baina behar handiago bat sentitu zuen bakarkan datuak edo jasotzeaz aparte. Eta egin zuen liburu bat. Eta nik, liburu hori ikusi nuenean, esan eske hau pilpilean dagoen zerbait da, inoiz ez gera elkartzen ere, nik behintzat ez nintzen inoiz elkartu hola emakume sortzaileekin. Eta bazakin bion artean, alako esan genuen da honekin, zerbait egin daiteke, eta esan genuen bat, eta zergatik betiko presentazioa egin beharrean, mai bat, eta galderak ezak zer, sortzen dugun, nik horatzen du kontzeptu hau nuela, espazio femenino bat, ez? Adibidez, borobila, ez? Arketipo bezala. Eta zergatikan hau txibeharren ez borobilan ez gea. Eta hortikan sortu zen maringuru, itzjokoa. Eta, bertan Idoiak bere pieza batzuk jotzen ditu, nik poesia batzuek, poesia edo testu batzuk nituen hortikan idatzita, emakumearen ingurukoak, edo, ez dakit emakume, nire ingurukoak emakume bezala. Eta sortu genuen hori maringurua dela alde batetikan Idoia eta biok performance txiki hauek egiten, eta bestalde sortzen dugun maringuru hori non Eneritzek botatzen dituen berak deskubritu dituen gai batzuk edo gako batzuk, eta mahai gainean jartzen ditugu eta jendeak parte hartzen du. Eta orain arte izan du da, baino emanaldi bakoitza da kristonoparia. Bai, benetan bai. Oparia zari garen ez egia, ostirala dela, oparia aipatu duzu, ipuinak aipatu dela. Horrela ipuintxo motz bat kontatuko zen niguke, Ez dakit norbaitek esan dio, Maiderri ostiralero gonbidatuak ipuima kontatzen digula. Ez dakit, nik ez diot esan. Bueno, izan daiteke pixka luze. Bai, baina ez oso, tribuaren jakintxoak dato zondoren eta aserretu ingo zaizkigo. Besterik bat ere gustatzen denbora gehiegi hartzea, baina agurtzan entzun dudanean ideia batekin entorren buruan. Baina agurtzan entzun dudanean esan du, eske hau kontatu behar dut. Ze berak aipatu du, Artikoko emakume bat. Inuit. Bai, eta niri egia esan Inuiten historioak asko gustatzen zaizkit. Eta emakumeak ere behin baino gehiagotan aipatu dituzue, eta orduan esan dut. Kontatuko dut emakume fokaren historia, zen ikuste dut oso ondo datorrela, oso lotuta, jain lotuta gaudela, saio hontan. Eta, ipuin hau Mujeres que corren con los lobos liburutik aterata da. Ez duenak oraindik ezagutzen, berandu dabil. Eta
honela dio ipuinak. Aspaldi, gizon triste bat bizi zen, bakartia. Hain bakarrik zegoen gizon hau, malkoek zauriak egin zizkiola masailean. Eta gauero bere kaiakekin, itxasora ateratzen zen arrantzara. Gau hartan, arrantzan zegoela, zerbait dizdiratsua ikusi zuen arroka batean. Ara gerturatu, eta gerturatu zenean ikusi zituen inoiz ikusitako emakume ederrenak dantzan. Zilarrezko azala zeukatela zirudien, eta gizonak ikusi zituenean txundituta gelditu zen. Ikusi zuen ere bere lurrean, hantxe, bazeudela foka larruak. Orduan, gehiegi pentsatu gabe inpultso batean, larruetako bat hartu eta arroka baten atzean izkutatu egin zen. Orduan entzun zuen emakumerik altuena besteak deitzen. Eta banamanan emakume guztiak bere fokalarrua jantzi ziren, eta itxasoan murgiltzen hasi ziren. Denak bat izan ezik. Emakume batek, alde guztietatik begiratzen zuen, baina ez zuen inondik bere fokalarrua aurkitzen. Eta azkenean, atera egintzen gizona. Etzen begietara begiratzen ausartzen eta santzion nirekin ezkondu. Eta emakumeak, batean horrelako proposamena entzun da, santzen baina zu nortzara, nerekin ezkondu. Fokalarroa itzuliko dut, baina nerekin ezkondu. Eta emakumeak ikusi zuen, hain ondo bere begietan, bakardade hura, tristura hura, baiezkoa eman ziola. Baina baldintza batekin esan zion emakumeak. 7 urteren buruan, nire fokalarrua itzultzea. Eta, ezkondu egin ziren. Ezkondu eta ez hori bakarrik, baizik eta guraso ere bihurtu ziren. Ume bat eukizuten Oruk izena jarri ziotena. Eta Oruk oso alaia zen, eta beti zegoen galdezka, eta asko gustatzen zitzaion, amak kontatzen zizkion itxasazpiko kondairak eta kantuak. Baina Oruk ere oso argia zen, eta ikusten zuen, egunero bere amak azalaren kolorea galtzen hasten zela, bere ilea erortzen hasten zitzaiola, eta bere begietan zuen dirdira berezi bat, poliki-poliki itzaltzen zijoala. Gau batean, Oruk lotan zegoela bere gurasoen garrasikin esnatu egin zen, eta entzun zuen bere ama esanez. 7 urte pasa dira, eta nere fokalarrua nahi dut. Baina larrua itzultzen baldin badizut, abandonatu egingo nauzu. Eta okerrena, zure aurra umezurtz utziko zenduke. Ez dakit zer egingo nukeen esan zion. Baina nik nirea dena nahi dut. Eta gizonak orduan haserre, atea ireki egin zuen eta hantxe gauan desagertu zen. Oruk negar batean zegoela, bapatean ahots bat entzun zuen urrutitik deitzen. Oruk. Harrituta, Oruk jeiki egin zen, atea zabaldu eta hantxe abiatu zen ahotsa zetorren tokiruntz. Oruk jarraitu zuen korrika eta hondartzara iritsi zen. Korrika jarraitu eta orduan ikusi zuen itsasoan zegoela foka haundi bat, begi horiekin eta bularretaraino iristen zitzaion biboteekin. Oruk foka ikusi zuenean deitzen berriz korrika abiatu zen itsasartzera, baina orduan
zerbaitekin egin zuen estropezu. Atzera begiratu, zorroa zabaldu, eta hantxe ikusi zuen fokalarru bat. Amaren fokalarrua. Ez zegoen zalantzarik. Amaren usain goxoa zeukalako. Orduan hartu zuen amaren fokalarrua eta arrapaladan hantxe abiatu zen etxeruntz. Eta hain azkar zijoan, etzela konturatu atea ireki zenean, ama hantxe parez parea gertu zela eta bum! Estropezu egin zuten. Eta amak esan zion, ai oruk, begiratu zazu, nondikan zabiltzan. Eta hori esaterakoan, eta altxatzen laguntzen zuela, ikusi zuen fokalarrua. Ama jantzten hasi zen fokalarrura. Baina oruk orduan gogoratu zuen aitak esan dakoa, eta esan zion, ama ez. Baina amak ez zion entzuten, eta jarraitu zuen fokalarrua guztiz jantzten. Eta jantzi bezain laister, hantxe abiatu zen korrika itxasoruntz. Eta itxasartzen zeudela oruk iperriztira egin zion amari. Eta esan zion, ama ez mesedez, baina amak ez zion entzuten. Denbora baino zaharragoa zen zerbaitek deitu egiten zuelako. Orduan hartu zuen bere semea, bere ahatsa isuri egin zion, eta biak itxasoan murgildu egin ziren. Hantxe, inongo arazorik gabe arnas egiten zuten, eta jarraitu zuten sako honean, igerian foken badiara iritsi arte. Eta han ikusi zituen pertsonaia oso kuriosoak. Eta baita gau hartan deitu zion foka haundiura. Gerturatu zitzaion foka haundiura eta esan zion, azkenik ezagutzen dugu elkarri jo batxo! Eta bere atxona zela konturatu zenean, sekulako esarkada eman, eta esan zion, eta zu alaba zer moduz? Zer moduz joan zaizuan goian? Eta alabak erantzun zion, asko maite ninduen gizon bat utzi behar izan dut. Baina itzuli behar nuen, eta esan zion orduan aitak, eta txikiarekin ze gertatuko da. Txikiak jun beharko du, badakizu. Baina ez zuen joan behar egun horretan, justo. 7 egun pasa ahal izan zituen orukek han itxasazpian. Eta 7 egun haietan, ikusi ahal izan zuen bere amaren azala berriz kolorea berreskuratzen zuela, ilea berriz azten juntzitzaiola, eta bere begien dirdira ora berpiztu egiten zela. Eta 7. egunean iritsi zen aurra itxas lurrazalera eramateko eguna. Despeditu baino den, agurtu baino lehen, esan zion amak. Oruk, behar duzun guztietan, zure kantuak eta zure kontuak kontatzeko ahatsa emango dizut. Eta hala egin zuen. Ze gaur egun norbaitek artikora juteko zortea baldin badu, lehenik eta behin deitu, agian jo naiteke. Baina ikusiko du oruk kontalari eta kantari batean bihurtuta, ze diotenez txikia zenean foken mundutik itzuli egin zen. Eskerrik asko! Eta gu bagoaz tribuen jakintxoekin, saioaren azkeneko minutuetan murgiltzen ari gara eta ez daukagu denbora asko, baino albiste batzuk ikusi ditugu eta bida gainetik aipatuko ditut eta Kontxita eta Marimiri iritzia galdetuko diegu. Hau ekainekoak dira, Adibidez, gizon batek 17 urteko neskalagunoia hildu Sevillan. Tenerifen desagertutako aurretako baten gorpua topatu zuten atzo itsas ondoan, aitak eraili du 6 urteko neskatoa. Diego El Zigal flamengo kantaria atxilotu zuten genero indarkeria leporatuta. Gizon batek emaztea hil zuen Madrilen. Gizon bat espetxeratu zuten bikotekideari eraso eta atxikita izateagatik Barakaldon. Gizon bat atxilotu zuten Tuteran eztabaida baten ostean bikotekideari erasotzeagatik. Gizon batek 58 urteko bikotekidea hildu Gironan.
neska bati sexu erasoa egin izana salatu dute Tolosan. Eta horrela askoz gehiago. Kontxita, Marimi, ze gertatzen zaigu mundu honetan? No, arratsaldeon aurrena. Arratsaldeon danori. Bai, zerbait ona esateko behintzat arratsaldeon. Bai. Baino, zuk eman dezun zerrenda hori. Oso ilu jarri dezu edena. Bai. Bai. Hala da, errealitatea. Negargarria da, nik ezakit, nik batzutan entzuten dianen, goizetan altxatu baino lehenago beti gustatzen zait irratia jartzea, eta beti notiziak eta entzutea, ez da? Azkenengo berriak zein diran eta gure Euskal Herrian, eta beti azten gea horrelako historia batean, baina nola goaz? Nola goaz horrelako jarrera balin dago, hombre, dia Euskal Herrikoa danak, Espainikoak dira, gehienak, baina, noski, Espainia asko zaundiagoa da Euskal Herria baino, baina Euskal Herrian ere gertatzen dira horrelako gozak, eta ikusi ditugu, mutil zipoitu duten mutil hori eta gertatu Madriden. Hori Euskal Herrian gertatu da. Homoseksuala izateagatik jipoitu dute. Eta gainera, baino zer, diez, oiek, besteak, zer die epaitzeko zer dan persona bat? Pertsona batek dauzke eskubide guztiak. Pertsona gera, berdinak, berdin zeit aldamenean dudanari loreak, edo ritxikiak, edo hundiak, edo neskak, edo mutilak gustatzen zaien, ale. Huri zera jola zaigu. Eta hori karagarri grabea da. Eta oraindik, ni konturatzen naiz, igual, tarte batean balin banago, lagun tarte batean, eta persona homosexual bat, edo lesbiana, bai mutila, bai neska, sartzen balin bada, eta balin bada, edo marika bat, esate duten bezala, edo lesbiana bat, esan egiten diate, eta esaten dute, osartu dan hori lesbiana da. Eta zer? Eta zu zer zea, galdetzen dienik. Eta zu zer esan idea, zu zeinekin oheratzen zean, niri zera joala zeinekin oheratzen. Zean zu, edo bera, edo beste einor, edo zer egiten nun, mendipuntan, edo ondartzan. Osea, zer da hau? Osea, zer ari gera, zek izarteari gera, sortuta dator lehendik, baina ezin dugu konpondu hori. Beti esan egin behar dugu adjetiboa ondoan jarrita hori hau da. Bai. Zer da hau? Marimi, zuek, Kontxita eta Marimi, zuek... Nik ikusten dut, esan barkatu? Esan behar nuen, zuek gazteak zeatela, baina, milenialak ez, eta hala ere, barneratuta daukazuela diskurtso hau, eta badakizuela, adibidez, bosta jola diola bakoitzaren orientazio sexuala. Hori da. Baina gero ikusten dugu, gazte batzuen artean, adibidez gazteak izan direla mutiko hau jipoitu dutena. Orduan ze gertatzen da, nola da posible? Lehenengo, bata bestean errespeto hori galtzen nahi da. Balore guztik bizitza ez dugu bat ere baloratzen ere. Eta nik uste gehien bat, gorrotua dagoela ikaragarria. Eta gorroto horrek egin azten dizkeba, egozein eraso, baino, nik ezakipa, txarrenak eta, ezke ja ezakizu nola zehatu dezatik. Nik jako izkusitan, kontxik esan du bezala, entzuten hasten naizenian albisteak, bildutu egiten naiz ja, entzuten dituzten gauz horiekin. Zu zehorrek esan dituzua, zenbat, egun horietan izan diran. Eta egunetik egunea okerrago. Eta hori, lanean nahi gerala, berdintasuna, emakumeak ere errespetatzea, denok errespetatu behar dugu, bai gizonezkoa eta bai emakumeak, baina anistasun hori ere, ez dakit falta, eta nik bilatzen dut hori, bat ere errespetoik ez daukatela bizitzan alde, berdin baina
gaur bizi, edo eta bilarri, edo ez dakit. Baina gabezi ikaragarria dago hezkuntzan. Bai, landu beharra dago. Hezkuntzan esan nahi dut, ez hezkuntza ikastetxetan egiten den hezkuntza. Horrek ere bai. Beste lan nontan, gorroto horren aurka eta anistasunaren alde eta gauzoietan landu beharra dago asko. Bai, etxetan eta etxeetan bai, Etxetan eta gizartean ere. Bueno, claro, etxetik hasi behar du. Etxetan hasten dira bezea gehienak. Gorroto ondila bertan dago, ikusten nahi geha, azken aldi honetan. Nik pentsatzen dut gurasoek ere beharko lituztekela horrelako ikastaratxoak eta horrelako gauzak. Garri baten egiten ziren, oindala 15 bat urte. Gogoratzen zaten, egiten ziren gurasoekin, sexualitateari buruz eta horrela, nolabaiteko ikastaroak, ez? Eta gutxi gora bera gurasoekin komentatzen zena gero lantzen zuten bai etxean eta baita ikastetxean ere. Baina nik uste dut hori dana astuta dagoela. Hemen sexualitateen asignatura bat ez dago kurrikuluma. Hori jarraitzen dute, kontxitoki batzutan oraindik ikastaro horiek egiten. Baina gero praktikara ikusten danez ez dute ematen. Gainera ikusten badegu titular batzuk, adibidez, ondoan dauden ekintzake bai, Plácido Domingo, Kriston Txalo zaparrada jasotzen du. Gainera izendatzen dute embajador honorario del Patrimonio Mundial de España. Bai, atzo entzunun. Eta arro eginda jarri da berriro. Claro. Eta hogei salaketa dauzka. Ez nekien. Bai, eta esan nun, bueno, ez dauzke beste lanik edo beste inoi emateko sari horiek. Bueno. Es que ya lotxa ematen du, Lotxa, bueno. Eta gero, zeikusteko gaudek. Eza, pentsatute, 18 urteko jendeen artean ere zer goza gertatzen diran. Nola daiteke, neskamutil gazteen artean horrelako goza gertatzea. Nik ezakitatzea pausoa, edo lehen aurrekoan komentatu nun herriarora bueltatzen ari ginala, ez zate beste pandemia zalata. Bueno, honek maten dit, oraindik atzerago, atzera, orduan, programa atzeratzen ari gera. Azuratzen zate? Oso ondo, argi dago, atzeratzen ari girala. Oso argi. Eta badaukazu esperantzarik hau obera joango denaren esperantza baduzue? Aizu esperantza, itxaropena behin ez da galdera. Eta nik lantzen badegu eta hasten badea familiatikan eta familia hobeto asentatzen eta eta nik uste pixkanaka zer lortzen dugu. Baina entzuten dituzun atzoko txaloak eta alako gauzak entzuten dituzun bitartean, jendeak esango duna, gazte horiek aizu. Zenbat eta gauz okerragoak egin, gehiago batuko baitue. Eta hortu nahi zu, zei egiten dugu. Eske, nik ezakit. Nun dago emakumearekiko errespetua. Nun. Emakumearekiko eta mutiekiko. Nahi denantzako bai. Nik ikusita mutil gazte horrek nola jo zuten, 13 lagunen artean. Zejipoia mantzien. Zejipoiak. Eta behira, eta osarte izan da gainera, azaltzeko, eta ni txalotu egiten diote, benetan, horrelako gauzak, zenbat aldiz esote diran, barruan gelditzen, etxe barrukoak jakingo dute, batzutan, eta etxean ere esango, eta nolabait bere nortasuna minduto haudi, sekulako tristura eta... Betirako zendateta. Eta ez dira gainera gelditzen gero aurrera jarraitzeko gogoakin, askotan, Eta esaten duzu baina nun bizigea,
eraso guztia ibil, argituatzen, erantzunak ematen, hori bai dala garrantzitsua, Zergatik, horrelako dena jasotzen badegu, behin ez da aterako ze hori, indar hori, gero, ikusten danean olako gauz bat, botatzeko alde bat, ez dakit bat nola izan. Bai, mezu horrekin bukatu behar dugu, Kontxita eta Marimi, ze arratsaldeko 6ak gainean ditugu, eta ja moztu egin behar dugu, bestela bronka botako digute, eskerrik asko zuen aldarrikapenengatik. Muxu bat.